Aupa, trikitizako ikasli hori. Bideo barri bategaz gatoz. Eskala bat. Gure bigarren eskala izango da. Horretarako, Gontzalek lehengo azalpen txiki bat emongo dozku eta gero nik salbuespen batzuk engo txutiez. Aurrera ba, Gontzal. Arratzalde hondan hori, harinaukoan do maior eskala erakutsi gendu zelan joten dan trikitizigaz eta era desberdina dauzela joteko, oingoan bebai beste eskala bategaz gatoz, fa maiorregaz. Eta bertan bebai era desberdina dauzela joteko ikusiko dugu, segun za txamarra erabiltzen dugun. Hirugarren atxamarra zabaltzen, lehenengo, bi, lau, bigarren atxamarra, hiru sarratzen, lau zabaltzen, bi, lau, hiru. Tekla berdine bi sarratzen, hiru, zabaltzen, lau, eta hiru sarratzen. Eta goragoaz berriro, lau zabaltzen, hiru, bi sarratzen, tekla berdinen hiru zabaltzen, lau, hiru sarratzen, bi zabaltzen barruen, lau ingo gotzetik, bi eta hiru. Eta beste baten. Hiru sarratzen, lau, hiru, bi sarratzen, hiru zabaltzen, lau eta hiru sarratzen. Agora barriro, lau zabaltzen, hiru, bi sarratzen, tekla berdinen hiru zabaltzen, lau, hiru sarratzen, bi zabaltzen barruen, atzetik lau, eta hiru. Eskerrik asko, Gontzal. Ikusi osue, gaurkoan fa maiorren eskalagaz gabizela. Eta bardin joten dugu, goitzik hasi eta ize bukaeraraino. Hirugarren atzamarreraino izetez. Si bemol sartzen dugunien hirugarren atzamarragaz, bardinagaz sartzen gara. Eta berak, tekla horretan aldaketa egiten deu eta bigarren atzamarrera pasatzen da izten jo behar deuenien. Nik atzamar bardine mantentzen dut tekla bardin horretan, bai si bemolera heltzen garenin hirugarren atzamarragaz, baina do izten egiten dodanean, atzamar bardine mantentzen dut eta holan bosgarren atzamarreragaz joko dugu hor daukagun mi nota hori. Beraz, latik hartzen badot laugarren atzamarragaz, hirugarren atzamarra si bemolera, do izten egingo dut, eta gero ja lau, bost, eta fa izten laugarren atzamarragaz. Azalpena, hirugarren atzamarragaz dana. Ikusi dozue, Gontzalen joteko era, eta bai neurie bai, eta nik aurko atendotzutie, bizek ikesteko, bizek joteko. Bai teknika eta bai eskalak, atzamarraren habilidadie eta joera hori hobetzeko erabiltzen dugulako. Eta gure bizitzan zier, ez dugulako jakingo zein momentutan beharko dugun bata edo bestie. Eta askotan, bai estilo desberdinetarako edo bai soloak egiteko, beste joteko era bat beharko dugu. Eta atzamar txikizen erabilerie hobetzen badugu teknika eta bai eskalatan, joera desberdin horreri frente eitzeko kapasak izango gara. Gontzalek eta bizok, trikitilizatik aparte, pianoa be joten dugu. Eta ez dugu bakarrik pianoa abestizen bitzertez ikesi. Eskalak, ariketak eta estudioak ere egin behar izan duguz pianoaren joera ikasi ahal izateko. Eta trikitizak be bide hori eraman beharko luke. Eskalak, abestizek, teknika ikasi behar dugu bebai. Gure trikitiza bebai musika tresna bat dalako. Lengoagaz jarraitzuz, salbuespen txiki bat emon gutzutien.
re teklarena. Beste posizio bat ere badeko, eta Gontzalen joera erabilitze be jo dezakegu. Gontzalek si bemolera 3. atzamarragaz heltzen da, eta gero do izten 2. atzamarragaz heltzen du. Re 3. atzamarragaz joteko azpizen. Baina, esplika gutxutie, re be bai, kanpoko lerroan azkenengo teklan dekogule. Edo beste batzuntzat, lehengo teklan dekogula. Bai? Orduen, 2. atzamarragaz izten do, re kanpora, mi barruko lerrora, eta fa 2. atzamarragaz izten jo aldugu. Beraz, lat ikasten bagara, la, si, do, re, mi, fa, geratuko jaskun. Azalpena, re, lekutik aldatute.